Itxaropen ikastolan buelta bat eman nahi izan diegu datorren ikasturteko eskolaz kanpoko ekintzei. Horretarako, ikastolan kirola pustuak berrantolatzeaz gain, gure ikasleen arreta erakarriko duten eta haien hezkuntza sustatzen jarraituko duten jarduera berriak prestatu ditugu. Ingeleseko eta mindfulnesseko apustuak mantentzen dira haurhezkuntzatik abiatuta. Europa Akademia ikastolara itzuliko da parentesi pandemiko honen ondoren, jantokiko orduetan beren proiektua eskaintzeko. Hori bai, orain HH3tik aurrera egingo dute. Saio hauetarako aurre izen ematea zabalik dago jada. Mindfulnessi dagokionez, Irunek saioak eskaintzen jarraituko du eguerdietan ere. Esperientzia handia du Lynn Snell metodoa lantzen, meditazioaren, jolasaren eta ariketen bidez arreta landu eta fokua hemenean eta orainean jar dezaten pentsatuta. Eta kirol jarduerak, geldialditxo bat egin dezagun egoitz izan dadin azalduko dizuena nola egongo diren banatuta. Kirol ekintzetan, berrantolaketa bat egin dugu, eta nahi duguna da progresio bat eramatea ekintza. Urrek urteari begira, nahi duguna da are gehiago bultzatu, umek euren psikomotricitatea garatzea modu progresiboan eta beren adinerako egokiak diren ekintzek. Oso garrantzitsua da, oinarri zabal bat, psikomotor zabal bat hartzea, eta horretarako jarduera pilo egitea, lasterketak, saltoak, igotxeak, baloiak jaurti eta hartu egitea, eta alik eta oso gehien probatzea, eta beti garrantzitsuena edo oinarria jolas izan da. Adinean aurrera egina da, joango dira jen guztoko jarduerak aukeratzen eta espezializatzen, baina oso garrantzitsua da jolas desatela eta mota guztietako ekintzak probatzea, oinarri psikomotor zabal hori finkatzen da. Horregatik, HH4 eta HH5-erako multijarduerak izeneko jarduera planteatzen dugu, jolasaren bidez eta modu ludikoan, lasterketak egingo dituzte, saltoak, jaurtiketak, dantxa, psikomotrizitate zirkuituak, gorputza adierazpena, kiroletako ariketa batzuk, futbola, saskibaloia, edo horrelakoak. Progresio honekin jarraituz, LH-en proposatzen duguna oso atletismo, berrikuntza bezala, oinarri psikomotore oso ona hartzeko lasterketak, saltoak, jaurtiketak ematen dituena, gero gimnasia ritmikoa ere badaukagu, eta patinajea. Eta badaukagu, talde kirolen hastapenerako, ezik LH bat eta LH2. Hau Bizkaiko Aldundiak bultzatzen duen jarduera bat da, eta nahazten ditu futbola, saskibaloia eta eskubaloia bezalako kirolak. Ikasturtean zehar, 2 edo 3 topaketa egiten dira, Bizkaiko beste ikastetxeekin batean. Hau, itxaropen ikastolan daukagun ekin bat dator, hasieran denetarik probatu izatela, eta gero joan daitezela espezializatzen, gustatzen zaien jarduera edo kirolea. LH-tik aurrera, izango dute futbola edo saskibaloia aukeratzeko aukera, eta gero izango ditugu jarduera berriak. Zirkoa izango dugu, oso ondo pasatuko dute, edukiko dugu antzerki musikala inglesez, antzerkia eta abestea nahazten ditu eta inglesez gainera, voleibola, defentsa pertsonala, jarduera hortaz gain, daude iraupen motxagoa duten beste jarduera batzuk, hor ditugu herri kirolak, LH-tik DBH-ra egiten direnak, sokatira, saku lasterketak, txingarutea, gorputz hezkuntzaren barruan txertatuta daukagu proiektu bat da, eta ikasturtean zehar 2 topaketa egiten dira, igandetan, Bizkaia mailan, eta inskripzioa urrian egiten da, eta doak. Azkenik, hastapen jarduerak izango dituzte, Bizkaiko Federazio bakoitzak bere kirolean hastapena egiteko aukera ematen dugu, eta daude jarduera pilo. Golf, eski, izotraineko patinajea, surf, piragüismo, hipika, eta bar. Eta egiten den jardueren arabera, presioa datak eta bar, aldatu. Zirkua, antzerki musikala, kirola, mindfulness, ingelesa, gure neskamutikien artean interesa sor dezakeen eskaintza anitza eta esanguratsua prestatzen ari gara. Parte hartzera animatzen zaituztegu, baina lasai, izen ematea itzularan irekiko da, irailean, informatuko zaituztegu.